Uste dut gai garrantzitsu bat dela, eta nire partetik bentsat pentsatzen dihardugun gai badela. Beraz, seguraski hemen esango ditudanak, behar bada aurretik esandakoekin ezkonduko dira edo ez, eta ondorengoekin ere ez dakit. Alegia, eraikuntzan, ni neu bentsat eraikuntzan nagoela gai honi dagokionez. Dekolonitatea eta intersekzionalitateaz zer esan. Nik pixka bat feminismoaren eta euskalgintzaren arteko loturak ikertzen jardun izan dugu, eta hortik hitz egingo dut. Eta bereziki, kokatuko naiz pixka bat hizkuntzaren lekuan, ez da. Atzo ezin izan nuen etorri, eta beraz dekolonitateaz edo postkolonialismoaz edo kolonialismoaz behar badan nik dudan, baina irudi orokorrago bat izango duzu, ez da. Eta nik esan nezakena da dekolonitate teoriak edo postkolonitate teoriak, badute diferentziaren bat, nabarduretan, nolabait beste impugnazio bat egitera datozela edo aspalditik datozela, ez dira berriak ez da ere. Eta nolabait esango dugu justizia sozialaren, diferentziaren, aniztasunaren eta eskubide berdintasunaren eta botere harremanen ikerketan beste impugnazio bat dela. Dekolonitate teoriak dakarrena, eta nolabait impugnazio zabaltzen doan pentsamolde eta ekintzarako bide badela. Intersekzionalitate bera ere impugnazio bada, ez da. Impugnazio modu bada, nolabait, badakizue Estatu Batuetako feminista afroamerikarrek 70ko hamarkadan abian jartzen dutena feminismoari, esaten diona Europako feminismo etnozentriko, eurozentriko, zuri burges horri nola esaten dion, hori barima da feminismoa, gu ez gara feministak, ez da. Ze gure egoera, gure aldarriak, gure izatea, gure baldintza materialak, gure identitateak beste batzu dira, ez da, orduan da, impugnazio bat. Dekolonitatearen teoriak eta bereziki feminismo dekolonialak beste impugnazio badakar, eta hau gehiago behar bada kokatzen da Erta eta Hego Ameriketan, ez da, eta nolabait hor, hasten da beste impugnazio bat, feminismo berari, eurozentrikoari, txuriari, burgesari, lehen mundukoari, eta nolabait kapitalismoari, globalizazioari, neoliberalismoari eta patriarkatuari lotutako kontestu edo esango dugu pentsamendu marko batean eraikitako feminismo eta beste korronte batzuei ere bai, ez? Nolabait impugnazio bada, ez? Alegia kolonizatuak izandako ustiaketaren nolabait biktima izandako herrialdetako feministek aldarrikatzen dutena, ez da. Feminismo dekolonialaren baitan, badago baita ere beste adar bat, impugnazio txiki bat ere egiten diona feminismo dekolonialari. Eta hori da, feminismo komunitarioa edo indigena edo Ego eta Erta Ameriketakoa datorrena, ez? Eta impugnazioak dira beti esan bezala nolabait diferentziaren azpimarra bat, gure baldintzak beste batzu dira, gure prozesu historikoa beste bat izan da, gure botere sarearen kokapena beste bada, eta gure nolabait aldarriak beste batzuk dira. Nik esango nuke teoria dekoloniala eta intersekzionalitateak oso bat egiten dutela.
oso, ez dut esango, gauza bera direnik, ez dira, baina oinarriak oso antzekoak dituzte, ez? Eta da, azken finean, nolabait, hori da, ez? Nola, paradigma berri baten, borrokarako paradigma berri baten, eta erradikal baten proposamena egiten den hainbat lekutatik. Eta une oro, kritika eta autokritika bultzatzen duen bi paradigma dira, aldi berean, egoera ikaragarri konplexu bihurtzen dutenak, bueno, ez egoera konplexu bihurtzen dutena, egoera konplexua da, beraz, begirada konplexu bat aldarrikatzen duena, eta gainera, hainbat dikotomia hausten dituena, ezta? Edo hausteko asmoz egiten dena. Ustete, dikotomia batzukatzu ere aipatu zirela, baina, bueno, agian feminismotik esan dezakegu, horietako bat badela jakintza eta boterearen arteko dikotomia hori haustearena, alegia, jakintza eta boterea jakintza leku askotan dagoela, ez dagoela bakarri boterean, ez dagoela bakarrik akademian, ez dagoela bakarrik goian, jakintza gure bizi esperientzietan dagoela, hori feminismoak esan du, eta feminista dekolonialek bereziki nabarmendu izan dute hori, ez da. Atzo uste eta aipatu zela, ez da, basa eta zibilizazioaren arteko hori. Holako hainbat hausten ditu, baita ere teoria eta praktikaren arteko dikotomia ere hautsi egiten du. Praktika ez da, nolabait esatearren, ardatz vertikal batean azpikoek egiten dutena eta teoria da mundu jaso batek egiten duena, baizik eta teoria praktikatik sortzen da eta teoria horren praktika edo aplikazioa nolabait praktika militantean gertatzen da, jakintza eta esperientzia hortik sortzen da. Beraz, antzeko teoriak dira. Eta biak dira impugnazioa edo impugnatzaile diren bi prozesu edo bi movimentu esango dugu, eta intersekzionalitatean nolabait hainbat ardatz, menperakuntza ardatz markatzen diren bezala eta markatzen doazen bezala, alegia noski generoarena bezala, klasearena, arrazarena, etniarena, nazioarena, eta beste hainbesterena, puntu suspensioak itziarrek beti esaten du, izendatu egin behar dira, ezta? Baina, horiek danak, eta gure kasuan, hizkuntzarena ere bai. Teoria dekolonialetan ere berdintxu aipatzen dira, ezta? Menperakuntza ardatzak eta ardatzoien elkarreragina eta elkarlotura eta nolabait diagnostikoan eta arrazoietan elkarlotuta gertatzen direla, beraz, botere harremanen nolabait begirada oso zoli bate eskatzen dute, eta aldi berean hortik irtetzeko aliantzena ere bai, ezta. Eta dekolonialitatearen baitan ere, hizkuntzak ere badu bere, ez? Bere lekua. Hizkuntzaren gainean, hizkuntzaren dekolonitate teorietan, atzo ikusiko zenuten, baina nolabait nik uste dute Franz Fanonekin abiatzen den teoria badela, eta nolabait kolonitate material, simboliko, sozial, politiko horretan hizkuntza hartatzeko elementu badela, ez da, esaten da. Eta hori da, neurri handi batean, euskalgintza modernoak, edo 50 urte, edo sortzen den euskalgintzak bere egiten duen ikuspuntu bat, ez? Orduan, hizkuntzaren galeratik, hizkuntzaren berreskurapenera goaz, eta hizkuntzaren berreskurapenak ez dakar bakarrik hizkuntza baten
galtzear zegoen hizkuntza baten berreskurapena, baizik eta dakar, baita ere kultura baten, lurralde fisiko baten, izendapen batzuen berreskurapena, nolabait norberaren berreskurapena, ez hori da. Bueno, Joxe Azurmendik eta askotan aipatzen dute hori ez, geure buruen berreskurapena ez. Eta hori da, pixka bat gaur egunera iritsi zaigun Euskal Herrian dekolonitatea nola ulertu den edo ideia nagusietako bat, ezta? Eta nolabait kulturaren berreskurapenetik, hizkuntzaren berreskurapenetik nor izateko bide hori egiten dugula. Bueno, honekin parentesi txiki bat irikiko dute. Juan Mari Torrealdai aipatzeko, bueno, orain hilabete hiltzana, eta nik uste dut, belaunaldi horren ardatz nagusia hori izan dela. Hizkuntza berreskuratzearekin batera berreskuratzen dugu nolabait izate bat, baina izate bat ez da bakarrik identitarioa, ez da bakarrik simbolikoa, da materiala, eta da lurra, eta da gorputza. Eta hori dana berreskuratzen da, eta hori izan zen beraien apustua. Hemendik aurrera ikusi beharko dugu zein den apostua. Teoria dekolonialak hizkuntzaren gainean, bereziki esango nukenik, movimentu indigenetan, komunitarioetan eta nabarmendu dela, nik hor topatu ditut bereziki, eta baita ere topatu ditut, baita ere uste dut badagoela alor bat, Zelanda Berria, Australian, hizkuntza eta justizia sozialaren alorreko ikerketa dekolonialak, eta nolabait hor badira pentsalariak gai hau tratatzen dutenak, ezta? Eta nolabait hitz egiten dutela praktika linguistikoen dekolonitatea praktikatu behar dela, eta horrelako kontzeptu guretzat uste dut interesgarriak. Bai, bale. Ez, segiko dute. Esan edo hizkuntzarena ardatzeko kontu bat dela. Egia da, bukatzeko, dekolonitatearen gaia behar bada, eta horrela ezpada esango didazue, baina nolabait orain eskuartean dugu feminismoak, nolabait, euskal feminismoak mai gainean jarri duelako. Hala ere, esango dugu dekolonitatearen gaia ez dela esklusiboki feminismoarena. Edo beste modu batea esango dugu, feminismoa ez da esklusiboki feminismoaren gaia, baizik gai total bada, ez da. Orduan feminismoak bere erantzunak, bere praktikak eta bere bidea egiten ari da, baina aldi berean uste dut euskal feministok interpelatuak eta interpelatzaile izateaz gainera, feminismotik kanpoko beste mugimenduetan ere gai hau aldez edo moldez sartu behar dela, eta uste dut horren adierazgarri dela ikastaroa. Vale. Bueno, egunon, eskerrik asko gaur etorri zareten guztiei, irailari hasiera emateko, eta iratzarreri ere olako eztabaidagune bat antolatzeagatik, ze, ustute azken aldian ireki diren eztabaida, inpugnazio, interpelazio guztiekin, daukagula zer pentsatu, zer hausnartu, eta gure buruari galdera eta zer egin berriak jarri behar dizkiogula. Eta, uste dute horretarako behintzat baliagarria izaten ari dela. Ni bilgune feministako kidea naiz, hortik hitz egingo dut, alegia, zapalkuntza hirukoitzaren paradigma edo tradizioan jardun duen eragile edo mugimendu baten izenean, edo ez? Uste dut hori badela nolabait artikulazio intersekzionalan erakusle bat, ez? Eta astapenetan
zapalkuntza hirukoitza da nazioa, klasea, generoan oinarritutako begietatik ekiten baldin genion, ondoren eta bereziki mugimendu feministan izan ditugun harreman eta praktiketan bizi izan ditugun mugimenduengatik, interpelazioengatik eta elkarrekiko eraginean dauden zapalkuntzen begirada integratu joan gara, ez? Eta, bueno, uste dut hor klabe izan dela adibidez mundu martxan egin dugun ibilbidea, eta, bueno, guk nazio zapalkuntzaz, kultur zapalkuntzaz hitz egiten genuenean, hainbat kidek arrazan oinarritutako zapalkuntza biztarazi digute, ez? Horrek zer esan nahi duen, eta interpelazio horretatik ere ustut, joan garela begirada zabaltzen, edo beste alde batetik ez, genero edo sexu zapalkuntzaz gain, bilguneko kideok gure bizitzak, praktikak eta politika uztartuz derrigorrezko sexualitateari, heterosexualitateari aurre egin diogunean, ez? Eta hor, beste ardatz gehiago kokatu ditugu gure agendan eta gure oinarrietan. Orduan iruditzen zait, formula amaitu gabeak eta aldakorrak erabili ditugula, erabili behar ditugula gaur egun ere, eta guretzat erronka nagusia beti da komunitate feministak jostea, ez? Arilkatzea. Eta hor, une oro kontraesan, galdera, gatazka berriekin topo egiten dugu. Gaur egun, biztan denez, emakume migrante arrazializatuen partetik interpelazio zuzena eta interpelazio potentea izan dugu, ez? Emakume arrazializatu asko dira Euskal Herriko mugimendu feministan saren parte, eta batzutan elkarrekin ikasi dugu aniztasuna eta gure arteko bereizkeriak kontzienteki lantzeko metodologiak asmatzen, ez? Ustut ikaspen hori lortu dugula, baina badago ere parte bat espazio ez mistoetan, espazio propioetan antolatzeko autua egin duena eta interpelazio horretan sakontzen ari direnak, ez? Eta hor adibidea hartzeko, orain eta atzo ere aipatzen zen interpelazio dekolonial hori, feminismoan oso barrutik bizi dugu, oso gure komunitatearen baitan. Hau da, bilguneak ezingo luke olako espazio bat sortu, dekolonialitatearen goiburuarekin, apropiazionismoa edo eta olako zalaparta bat sortu gabe, ez? Eta horrek esan nahi du, gu praktikatik eta gure komunitatean gertatzen ari diren mugimendu batzuetatik gatozela eztabaida honetara. Eztabaida, momentu honetan dekolonialitatearen eztabaidak hartu du erdigunean, baina, intersekzionalitatean ibilbidea ez da berria, eta ustut etengabeko azal berritze baten fruitua dela, eta horrela ailegatu garela onaino, ez? Bilgunean, etengabeak izan dira boterearen inguruko hausnarketak, boterea ikuspegi kritiko batetik aztertzea, bertzaletasunaren ulerkera, kultura militantzia eredu, kultura politiko militantzia ereduen ezberdinen arteko uztarketak, ustut hortik gatozela onaino, eta intersekzionalitatearenak mugimendu feministan izan dituela hainbat mugarri subiektu politikoa ezbaian eta subiektu politiko poliedriko bat artikulatzeko helburuarekin, ez? Hor, mugarri batzuk aipatzearren, alde batetik, euskal feminismoa bera uste dute eredu, intersekzionalitatean adibide bate izan daitekela, 70ko hamarkadatik aurrera eraiki zena, transfeminismoak ere galdera eta gai berriak jarri zituen mahai gainean, ez? Binarismoa, heteroaraua eta bestelako gai batzuk ekarri zituen mugimendu feministara. Lehen aipatu dudan moduan mundu martxan
bakide batzuk ere zapalkuntza arraziala lehen lerroan jarri dute, eta hor, violentzia hitz egiteko marko berri bat ere arilkatu genuen nola kolektiboki, eta hasi ginen hitz egiten sistema arteko violentziez. Indarkeria matxistari aurre egiteko, erailketa matxistari aurre egiteko protokoloaren baitan, indarkeria matxistarena bizkat motz geratzen zitzaigulako, aztertzeko eta izena jartzeko gure herrian gertatzen diren violentziei. Feministok prest, igual izan zen ere beste inflexio puntu bat, eta hor, zakitore itzen zareten indarkeria matxista guztien aurkako mobilizazio masio bat izan zen, eta hor gurutzatu genituen matxismoak, heteroarauak, arrazakeriak, estatuaren errepresioak, prekarietateak, emakume, boiera, transengan sortzen dituen violentziak. Orduan, gaurkoan ni saiatuko naiz, ibilbide horretan izan ditugun ikaspenak eta gaur egun gure buruari egiten dizkiogun galdera berriak, ditugun zorrak eta gure buruari ere jarri behar ditugun zereginak mahai gainean jartzen, eta hortik eskate eztabaida honi ekarpen bat egiten. Egunon, hemen Birai eta Itziar, bai? Bera ordua zen eta ezin zuen itzaron. Eskerrik asko alde batetik, Iratzar gonbidapena luzatzeagatik, egia esan da niretzako plazer bat da hemen egotea, plazerra bikoitza da, mai inguruan oso etxeko edo etxean bezala sentitzen naiz, askotan, Amaiarekin militantzian gabiltza, feminismoan, eta Lorearekin ere bai konpartitu ditugu hausnarketak asko, eta berazan duen bezala, hau da beste pausu bat jarraitzeko hausnartzen, eta hemen konpartuko ditugun ideiak ez dira horrela itxiak eta borobiak, baizik eta galdera gehiago, irekitzen dituztenak. Eta gero, beste baita ere, plazerra da, daramate, irudilabete, amatasunean Birairekin zentratuta, orduan, gai baietzan nuen, ze, ni gai hau uste dute oso garrantzitsua dela eta motibantea, eta oraindik asko daukagu, hausnartzeke eta egiteke. Eta, nik hitz egingo dut alde batetik esperientzia praktikoetatik, ni Mujeres del Mundo eta Euskal Herriko mundu martxatik eta feminismotik izan ditugun ibilbidea, non jarri ditugu erdigunean intersexualitate politikoa, badakizuek Kimberly Crenshaw bera desberdintzen du, Kimberly Crenshaw izendatzen du hitz madarikatu hau, esaten du madarikatua intersexualitatea, ez da erraza esaterakoan eta ez da erraza praktikan jartzerakoan. Eta bera desberdintzen du intersexual estrukturala hausnartzen duenean zenolako kasuak zituzten emakume beltzak eta langileak, bera abokatua da, eta ikusten du emakume beltzak eta langileak kaleratzen zituztela lantegietatik, eta kasuak epaitegietan beti galtzen zutela kasuak, eta esaten zuen, hor zer pasatzen da, ezta? Zerbait ez dugu ikusten, ari? Zer da ikusten ez dugun, eta orduan bera ikusten du, bere diskriminazioa ez da bakarrik emakumeak direlako, eta ez da bakarrik beltzak direlako, baizik eta, berden du hemen bide gurutze bat da, eta justu bera asmatzen du edo plazaratzen du hori bide gurutzeko irudia. Oso bitzia da, ze bera esaten du, bera bakarrik hori hausnartu zuen, beraz egoelako hori praktikan bera hori abokatua da, eta nahi zuela emakume honen arazoak pixka bat erresolbitzea, baina egia esan da, ez zuen horrela teoria borobila bat eman behar, bai? Esaio gustatzen asko ni hitz egitea eta bera jatea, orduan guziko dugu bera doan.
Eta gero beste alde batetik, eta hor hau da interesgarria edo nik batetik tesiatik ekarri dudala eta asko garatu dena, eta da interseksionalitate politikoa. Eta bera esaten du, estatu batuetan mugimendu feminista eta mugimendu antirrasista agenda desberdinak eta agenda baztertuak dituzte. Eta orduen emakume beltzak kokatzen dira, ez dute, egunon gaude, no? Bale, feminismoekin eta emakume zuriekin baditugu gauza komunak, baina beste gauza batzuk ez, eta beste aldi batean gure komunitate beltzekin, badugu gauzak aldarrikatzeko, baina ere bai, interpelatzeko, no? Niri asko gustatzen zait Converge River Collective, eta hor haiek bai hasten dira interseksionalitatearen inguru hitz egiten, haiek ja 1977ko adierazpenetan, esaten dute aldi berekotasun txapalkuntzak dituztela, una simultaneidad de opresiones. Eta haiek esaten dute, eta batez ere interpelatzen dute feminista zuriei, hau da, gizon beltzekin batera borrokatzen gara arrazakeriaren aurka, eta gizon beltzekin ere borrokatzen gara sexismoari inguru. Orduan, hor ja, nik uste dut hauek oso ongi aipatzen dute interseksionalitatearen politikoaren gauza oso garrantzitu bat, eta da kontradikzioa, bai? Zezaten dute, emakume zuriek, kritikatzen gaituzte, zegatik zuzaudete, eta jarraitzen duzue bakarrik hori, gizon beltzekin, haiek esaten dute, baina ezkegu borroka desberdinak egin behar ditugu. Hori hasteko, eta nik igual zarrera pixka bat amaitzeko, usten badit, gustatuko litzaidak edo egin ditut 4 titularrak, bai? Lehenengoa da, nik uste dut interseksionalitate politikoa ametsa da orain, ni hori esaten dut, eta batez ere, esaten dut are gehiago azkenengo jardunaldi feministak eta gero, ezta? Hori ikusi dugu eta nik beti esaten dut oso garrantzitsua izan dela eta bai, ikusi genuen interpelatuak sentitugu ginen euskal feministok, eta asko eman du dekolonitatearen inguruko inguru hori ondorioak. Baina, argi eta garbi geratu zen, lana dugula, eta lana hori alde batetik gatazkatzua izango dela, eta kontradikzioez beteta, lehen aipatu dudan bezala, kontradikzioez beteta egongo dela. Hori zer esan nahi du, adibidez, dekolonitate kontzeptua bereganatzen badugu, eta hor, nik atzoz nuen ez nintzen egon, baina bai, guri, Amaia esan duen bezala, gaur egun, honen inguru feminismoan, hausnarketa bat egitea, orokorrean, ez dugu horrela, publikoki egin, baizik eta, hor badaude zergatik dekolonitatea, badaude gatazkatzu gaiak, ezta? Eta hor bai nik uste dut dekolonitate kontzeptua bereganatzen badugu eta albo batera utzi badugu kolonizazioaren parte izan garela eta garela, hor nik gatazkatzua ikusten dut dekolonitatearen hitza erabiltzea, ezta? Orduan, hau da, guztioi kostatzen zaigu hartzea eta onartzea aldi berean zapaldu eta zapaltzailea garela, baina berriro voltatuko naiz, ideia honi. Hau da, uste dut kostatzen zaigula zapaldua garela oso erraz ikusten dugu, baina zapaltzailea garela ez hainbeste, Orduan, beste alde batetik nik uste bazterketan dauden sujetoak errezagoa da gure artean ulertzea. Orduan, Euskal Herria dekoloniala eta interseksionala bat eraikitzen nahi badugu, egia da, besteareko zapalkuntza ulertzeko gaitasuna ematen digu. Hau da, Maria Raimondez asko esaten du, bera, el entendimiento de lo no hegemónico, Bera esaten du, aukera bat dugu
bazterketan gaudenak, ulermena erretzagoa egiteko, no? Osa, bera ez du ikusten arazo bezala, bezik eta aukera bezala, no? Interesgarria, bai? Bazterketan gauden sujetoak zenolako harremana izan gaitezke. Ze normalean daukagun harremana da, ia nork dagoen zapaldu gehiago, bai? Baina bera esaten du ez, no? Hori ez dela bidea, baizik eta, bueno, punto komunak bilatzea, eta batez ere, bueno, empatia radikala edo ulermena erradikal bat eraikitzea. Eta, karo, gu hor dekolonialitatearen inguru, bi norabide daude, no? Alde batetik, eta oso ondo esan du Loreak, no? Gure historiaren edo buruen errekuperazioa egin behar dugu, no? Hau da, gure herri bezala zapalkuntzaren genealogio propio bat egin behar dugu, eta nik esango nuke zabaldu behar dugu, bai? Eta horretik intersonalitate politikoa. Nire ustetan, eta, bueno, igual hemen zaude ados, baina uste dut oraindik, bueno, modu itzi edo modu, bueno, txiki batean egiten ari dela, baina, bueno, ez da bakarrik gu ezagutzea, baizik eta, bueno, Euskal Herrian bizi diren herriari, no? Edo biztanleari ere bai, bueno, zabaltzea, no? Zer da gure genealogio, zer izan da gure genealogio propia. Eta gero, klaro, beste aldetik, kontradikzioa, no? Daukagu, Europa eta hiritar zuri moduan, ardura bat dugu. Eta hori onartu behar dugu, hau da, mendeetan hegoalde globalean egindako genozidio, no? Eta gaur egun, gure jendartean dagoen arrazakerian, parte garelako, no? Eta gu, bueno, hor ezin dugu ez ikusiarena egitea. Orduan, kolonialismo eta gaur egungo neokolonialismoaren parte ere gara, eta dekolonialismoaren gaia heldu nahi badiogu, nik uste dut, bueno, bi norabide hauek, no? Gainera elkar gurutzatzen dira, no? Baina bi norabide hauek esan da, hausnartu behar dugu. Horretarako egia da, prozesu kolonialak oso desberdinak dira, baina nik uste dut zubiak daudela. Eta zubiak hori aurkitu eta eraiki behar dugu. Zeintzuk izan dire punto komunak, ze gauzak izan dire komunak eta ze desberdintasunak. Eta, bueno, horre utziko dut, no? Aipatzen duen hori, zubiak eraikitzeko, gure herri desberdinen arteko harremanak bilatu behar ditugu, adibidez, no? Euskal Feministok bezala, ze lotura dago Zorginen eiza, hemen Euskal Herriko Zorginen eiza eta Abia Jala kolonizazioaren emakumeen bortzakerin artean, zenolako harremana, edo haien eta gure buru jabetza prozesuetan gurutzatzen diren punto komunak. Nik uste dut hor garrantzitsua da desberdintasunak gaudela, baina ere bai ze puntuak edo ze loturak egon daitezke. Eskerrik asko, hemen txiko dut. Interseksionalitatea, bueno, agian gure artean horrein dela 5-6-7 urte etengabe gaudela, izendatzen eta esaten dugu oso garrantzitsua dela eta jarri behar diogu bai komunikatuetan eta baina garrantzitsua da aipatzea hori ez dela berria eta batez ere bere jatorria militantzia politika batetik datorrela, ezta? Hau esaten dut batez ere, bueno, ni unibertsitatean nago eta badago orain izendatu dute whitening intersectionality, hau da, zuritzen ari garela interseksionalitatea eta zu jartzen baduzue Google eskolarren hor edo Googleen interseksionalitatea, ez dakitzen bat artikulo eta, no? Hau da, alde batetik egia da modan dagoen terminoa da eta beste alde batetik hartu dugula eta feminismoan batzuetan hartu dugula salbatzaile moduan edo un remedio magiko, horrela, hau da formula magikoa, eta nik uste dut gaur egun, eta batez ere 21. mendean ikusten ari garena da formula magikorik ez daudela, eta hori ikusten ari gara. Baina bai da tresna bat, eta hor bai indik aldarrikatzen dut, tresna politikoa eta tresna teorikoa, biak,
bueno, desberdintasunak eta bueno, nik esango nuke aliantza politikoak eraikitzeko, bai? Vale. Zergatik esaten dute, askotan ikusi dugu, ez dugula oso ongi erabili, adibidez esaten dugu, no? Interseksualitatea erabiltzen dugu batez ere zapalkuntzei buruz hitz egiteko. Ongi dago, no? Egia da interseksualitatea laguntzen gaitu identitate politikoa finkoak apurtzeko eta ikusteko, bueno, nik beti esaten dut feminismoari lagundu egin digu pixka bat generoa deszentratzeko, bai? Eta beti izan dugu genero, edo sexua erdigunean eta ikusi dugu eta hor emakume arrazelesatuak oso ongi izaten digute, ez dela bakarrik eta daudela beste zapalkuntza gehiago. Baina, badirudi beti erabiltzen dugula interseksualitatea zapalkuntza anitz duten pertsonekin, hori, emakumearen kasuan, emakume baldin bada, hijitoa, pobre, aitzagaitasun batekin, lesbiana, eta punto suspensibos hori, gehien eta alik eta zapalkuntza gehiago, interseksionalagoa da, bai? Eta horrek arrisku bat dauka, eta arrisku hori da, eraikitzen dugula sujeto interseksional bat, eta, bueno, arriskua ez da eraikitzea sujeto interseksional bat, baina zen motatako sujeto interseksionala eraikitzen ari gara. Eta sujeto interseksionali hori beti da gabekoa, bai, zapalkuntza asko ditu, eta defizitarioa eta politika sozialen adibidez publikoan beharra duenak. Gu gaude honen inguru asko hausnartzen, zenolako sujeto interseksionala eraikitzen ari gara. Oso pobre eta beste alde batetik, orduan arrisku hori ekiditeko, esaten dugu, orduan zer, guztiok gara interseksionalak? Bai, hor dago ere bai, galdera. Guztiok gara interseksionalak? Bueno, hau ere nik uste arriskuak ditu, bai? Guztiok baldin bagara interseksionala, horrek ezabatuko ditu gure arteko botere harremanak eta desberdintasunak. Orduan kontu zibeli behar dugu. Nola izendatzen dugu eta hori, sujeto interseksionalak eraikitzerakoan ze arriskuak dauden. Niri interseksualitatearen definizioa asko gustatzen zait beti aipatzen dut hau. Lucas Platero badauka liburu oso on bat, Sexualidad en la encrucijada, nik beti gomendatzen dut lehenengo kapituloa bera interseksualitatearen inguruko hori jatorria eta historia kontatzen du, eta oso ona da, nik beti klasetan irakurtzen dugu, eta berak hor honako definizioa egiten du, ezta? Interseksualitateak erakusten digu pertsonok kokaleku bat dugula, eta kokaleku horrek gure bizitzako aukerak eta gaitasunak baldintzatzen dituela. Agian zuek beste definizio hobe duzu, baina nik ointzarte ez dute oso ona dela, batez ere bera konturatzen bada duzue esaten du kokalekuak, bai? Bera ez du kategoriak edo identitatea esaten, baizik eta bera erabiltzen du kokaleku hitza. Duan, hor bai ikusi dugu, landagunean bizitzea, gazte izatea, emakume etorkin eta etxeko langile izateak, lesbiana izatea, euskalduna eta izatea, kokaleku desberdinetan jartzen gaituzte. Eta hor dago koska, ze azkenean kokaleku desberdinetan gaudenez, kostatzen zaigu bestea ikustea eta bestearen esperientzia ulertzea. Berak ere esaten du Lucas Platero, interseksualitatea ez dela gizarte bazterketaren teoria bat. Justu lehen aipatu duena. Badirudi bakarrik hori, bazterketan dauden pertsono teoria bat dela, eta bera esaten du ez.
bada agente bihurtzaren eta ahalduntzeko gaitasunaren ingurukoa, bai? Eta orduan, esaten du, ez dela bakarrik zapalkuntzak ikusteko, baizik eta ere bai, privilegioak konturatzeko eta privilegioen teoria ere bada, nik esaten dute interseksionalitatea, eta horretan, ez dugu hainbeste hausnartu eta, kostatzen zaigu gehiago hitz egitea, bai? Orduan, esaten badugu zapalkuntza eta privilegioen teoria balda, nik uste dut, aldiberokotasun teoria bat dela, bai? Bai privilegioaren teoria eta bai zapalkuntzen teoria. Ze azken batean, egoeraren arabera, privilegioa eta bazterketa aldi berean gerta daitezke, no? Eta inoiz ez gara beti agian zapalkuntza batean egoten, baizik eta mugitzen bagara, edo denboraren poderioz ere aldatuko da. Horretan ere, beste gauza garrantzitsua eta azkenengo urteetan bai aipatzen ari da gehiago da, jarri behar dugu interseksionalitatearen hitza eta gero testu inguruaren hitza. Hau da, testu inguruaren garrantzia interseksionalitatearen inguru hitz egiten dugunean funtsezkoa da. Hau da, zapalkuntza sistemak ez dira beti jarduten modu berean, bai? Kokaleku eta testu inguru soziohistoriko batean azalaratzen direlako. Eta hau garrantzitsua da, ze batez ere apurtzen du berriro identitate finkoak eta posizio finkoak. Bukatzen bai. Eta, honekin ere bai, beste gakoa da, interseksionalitatea saiatzen da, baina ez dugu lortzen, pentsamendu dikotomikoa eta kategoria baztertzaileak apurtzea, hori saiatzen da, bai? Eta nik uste dut zentzu horretan, menpekotasun eta menperatze dikotomia gainditzeko beharra dugu, bai? Eta lehen, gauden gero eta gehiago, aipatzen dut, edo zapaldua eta zapaltzailearen arteko harremana konpleju hori hausnartu behar dugu, Angela Davis berazeten du, zapalkuntza kontradizioz beterik dago, bai? Eta ez dago horrela sujeto esentzial, edo kontradizio ez duena, bai? Baizik eta, nik uste dute honek ekartzen duena da sujeto puru baten, edo purutasun eta esentzialismo sujetu hori apurtuaren beharra. Eta, hemen utziko duz, ez dela, bai? Nik leheniko asko pozten naiz galdera egiteatik. Nik esango nuke atzerritartasuna, erabili duzu hitza. Momentu bat, galdera apuntatu da. Euskara eta atzerritartasuna, migrazio oroar, arteko harremana gatazkatsua edo dela. Nik enuke horrela formulatuko. Nik uste dut hizkuntza gatazka nagusiki ez dagoela hor, inondik inora. Edo hori da nire esperientzia, edo nik jaso dudana. Hizkuntza gatazka dago, feminismoarekin gertatzen den bezala, hiritartasun eskubideak hizkuntza batean ardaztuak egiteko autu vitala eta politikoa egiten duzun momentutik eta autu horren ezina edo ukazioa praktikan jartzen duten besteekiko. Esan nahi dutena da, hizkuntzaren inposizioaren teorizatzaile nagusia edo eremu publikoan edo, eta barkatuko iazue EAE-zentrismoa, baina Idoia Mendia da. Eta euskalduna da. Orduan, nik uste dut hizkuntza gatazka hor dagoela, ez da. Ez
atzerritartasun edo migrazioak, egungo migrazioak, ez? Jarrera gatazkatxo bat duelako, baizik eta gure gizartean, euskaldunon artean, euskara toleragarria da baldin eta ekintza politiko bezala ez baduzu erabiltzen. Eta hori, feminismoarekin beste gertatzen da, feminismo oso ondo dago, baldin eta borroka politikorako ez baduzu erabiltzen, edo hiritartasuna egikaritzeko, edo eskubideak eskatzeko, ez? Eta horti dator, inposatzailea hizkuntzaren terminoetan eta feminismoan feminaziak, ez? Fenomeno identikoak dira. Orduan nik ez dute arazoa hor ikusten. Modu guztiz, feminismoak, Amaiak esan du eta Itziarrek ere bai, ez da? Euskal feminismoak nolabait emakume, begirada intersekzional horretan, Euskal Herrian ditugun, existitzen diren emakume, asteriskoarekin ez da, baina, guztien, nolabait, guztiei begira jartzen da, ala beharrez, jarri behar da, ez da, ala beharrez. Eta orduan, hor sortzen dira hainbat konplexutasun, kontraesan eta guzti hori. Esan, gu gure tribuan sartuta barin bagaude, gure problema bakarra izango da, edo asko jota bi, baina, barne borrokak izan daitezke, ez? Baina, irekitzen zarenean, ala beharrez, irekitzen zara politikok ireki beharra duzulako, eraldaketa beste modu batez ez delako posible, eta, etika baten, etika emanzipatzaile baten izenean baita ere, ez da. Orduan hor gertatzen dira, segurazki, eta beraiek ondo ezagutzen dituzte, hizkuntza gatazkak edo. Normala danez, baina hizkuntza gatazka nagusia ez dago hor. Hizkuntza gatazka nagusia dago, hizkuntz privilegio dunen lekuan, gure kasuan, eta Nafarroan gaude, ez dagoet hemen gauza asko esplikatu beharrik, gazteleraren inposaketa hizkuntz aniztasunaren kontrako politiketan, eta nolabait, hiritartasun, ni beti insistitzen dut, hiritartasun eskubideak dira, ez da hizkuntz eskubidea, ez da emakumeen eskubideak, hiritartasun eskubideak dira. Eta hiritartasun eskubideak azken finean, demokrazia baten edo antolakuntza politiko baten, oinarrizko kontzeptua da, esan nahi dut, nor den bestearen berdin, nor dituen eskubide berdinak, edo eskubidetara iristeko ze baldintzapen bete behar ditugun. Eta baldintzapen horietan, horietako bada, funtsezkoa, espainola jakitea eta frantsesa jakitea. Beraz nik galderaren planteamendu horrekin ez nator bat. Baina, bigarren partea, zer egin litekeen, ez da, nolabait, esan dezagun, ez da galdera zen euskalgintzak zer egin beharko luke, nolabait, migrazioaren aurrean edo. Beste puntu bat, aipatuko dana labur, eta da, lehen Itziarrek aipatu du genealogia propioarena. Esango dut euskalgintzaren edo nik konpartitzen dudan, edo nik jaso dudan, edo nik militatzen dudan euskalgintzan, edo nik begitantzen dudan euskalgintzan, edo nik, edo guk, nolabait, hizkuntzaren ideologiaren nolakotasunean nun kokatzen naizen, euskalgintza inklusiboaren aldeko autua egiten dut, baina ez dut egiten orain, nire gurasoek egin zuten euskara inklusiboaren autua. Esan hor dau, genealogia oso bat, uste dut jaso behar duguna eta mahai gainean jarri behar dena, ez da, eta uste dut gaur egun ere badagoela. Ez dut esango, euskalgintza zer den ere beste definizio bat izango litzateke, baina euskalgintza zibila, emanzipatzailea eta aurrerakoia esango dut. Eta ezaugarri gehiago ere jarri daitezke, ez da. Nolabait uste dut bide hori hartua duela. Eta nolabait behar bada azken aldian berariaz gehiago esplizitatzen ari dela. Euskal Herrien Euskarazek jartzen duenean, uste desanguratsua dela kartela euskara
ez du intzat guai. Abegi hizkuntza edo nola da? Kartela ateraz. Komuna ez beste bat etzen duten... Dios, ini merdezue, bestela ez ditu balio. Ongitorri errefuxiatuen leloa nola da? Euskal Herria... Harrera herria. Harrera hizkuntza etzen duten erabiltzen? Hori da. Bueno, esan nahi dut, hori dela, euskalgintza ireki egin behar da, eta nik uste ireki izan dela, baina gero eta gehiago ireki egin behar dela, bai beste movimendu batuta eta beste errealitate batzuetara, eta nolabait, eta alderantziz ere bai, ez da, esan nahi dut, emanzipatzaile diren, ni beti erabiltzen dut emanzipatzaile diren movimentuak, herri honetan movimentu asko dago ez dienak emanzipatzaile, nagusienak esango nuke, gehienak, nik ulertzen dudan bezala emanzipazioa, ez? Orduan, hortik uste dute euskalgintzak, uste dute hortik zeratu behar duela, ez? Eta ireki behar dela, eta hor badago elementu bat, eta egia da Raimondezek esaten duna, edo nolabait hegemonian ez gaudenon arteko elkarrezagutza, ez? Eta esplizitatzea, eta esplizitatzea, eta esplizitatzea, aldiro, ez? Esatea, gauzak horrela dira. Edo gauzak horrela izan daitezke. Edo badago praktika bat, eta dekolonitateaz ari garenez, eta lehen aipatu dudan bezala, hizkuntzaren dekolonitatea lantzen dutena, esaten dutena praktika linguistikoen deskolonizazioa has gaitezen praktikatzen, bai? Eta has gaitezen pentsatzen, ez? Orduan, esango genuke, nolabait, hori dela esplizitatzea hemen, Euskal Herrian, dekolonitatea eta intersekzionalitatea pasatzen dela Euskara erdian jartzetik. Beste gauza bada, nola egingo dugun praktika hori, badakit, ze gero dator, baina ez dakin nun, baina marko teorikoa, ideologikoa hor kokatua dugu, nik uste dute hori importantea dela. Zaila dela pentsamendu praktika diskurso dekolonial bate edukitzea hizkuntza kolonial batean. Hizkuntza koloniala hemen, ez Albaceten, hemen bai. Eta behar bada, Mexikon ere bai. Eta ez dakit nun ere bai, leku askotan, munduko leku gehienetan, segurazki ez da. Orduan, hori uste du galdera hori planteatu egin behar dela. Eta beste aldera, euskalgintzak ere planteatu behar ditula beste galdera batzuk. Ez dela bakarrik, hizkuntzagatik, hizkuntzaren normalizazioa, nik uste dute euskalgintza modernoak eukidula ambizioa, nolabait balio aurrera zailetan nolai planteatzeko euskararen ideologia, ez? Euskarari egozten diogun ideologia eta nik hortik ikusten dut. Eta bukatzeko beste ideia netzako interesgarria dena eta dekolonitateari lotua eta intersekzionalitateari lotua ere, nolabait intersekzionalitatea testu ingurua esan du Itziarrek eta egia da, intersekzionalitatea eta dekolonitatea lekuan leku aplikatzen dira. Lekuan leku aplikatzen dira. Eta hori, adibidez, intersekzionalitatearekin oso garbi ikusi izan da, Europan dagoenean movimentu bat abortu eskubidearen aldeko movimentu hori, intersekzionalitate estatu batuetako afroamerikarren nolabait esaten dute, baita ez, baina gure emakumeen gorputzaren jabetza ez da pasatzen hainbeste abortua aldarrikatzetik, baizik eta behar bada antzutze politikak. Justu beste muturrean, eta norbeti esan lezake, baina bi gauza kontrasenean daude, igual ez daude kontrasenean, edo badaude, baina kontrasenak dira aurrera egiten, esan nahi dut, bi borrokak bat dira, dia gorputzaren, burujabetzaren gaineko bi politika lekuan leku, ez? Orduan, galdetuko bagenu, Mexikon politika edo jarrera dekolonial bat zer den, edo gu Mexikora joango bagina, eta geure buruak
antikolonialistak direla pentsatzen badugu eta militatu nahi badugu, lekuan lekuko borroketan sartu beharko gara, naiz eta pentsatu behar bada gu geuk hemen egingo genuken borrokatik, agian diferentea dela, agian presupuesto diferentea ditula, beste kontestu baduela, eta alderantziz, handikona datorren norbaitek, eta ideologia edo pentsamendu horretan nolabait ardazten badu bere praktika eta pentsamendua, pentsatu beharko du hemen ze borroka kolonial daude, ez? Horietako bat, oso garbi ezinbestean hizkuntzarena eta nazio auziarena. Horiek ezinbestekoak dira, esplizitatzea eta marko horretan kokatzea, ez? Ni bat natorre intersekzionalitatea uste dut ez da subjektu guztiak denok dena esan eta borrokatu behar izatea aldi berean, baizik eta prozesu zabalak artikulatzea borroka propio, borroka lokalizatuak ahalbidetzen dituztenak, ez? Eta hori ez dut errepikatuko, baina kontraesanetan murgiltzera garamatza, osea ez dago besterik. Iruditzen zait, momentu honetan interpelazio dekolonial honetan gertatzen ari dena, ezin dugula ulertu klase aldagaia kontuan izan gabe. Hau da, emakume migrante arrazializatu hauen bizipenak oso errealitate materiala dute eta azkenean ezin dugu hitz egin arrazaz edo migrazioaz kontuan hartu gabe estatus migratorioak sortzen dituen oztopoak bereziki zigortzen dituela pobreak, esklabotza forma berriak ematen ari direla gure lurraldean, paperik gabeko migratzaileen nekazariak, barne etxeko langileak, azpi kontratatutako paperik gabeko langile prekarioak, orduan, uste dut, hori izan behar dela abiapuntua eta eztabaida guztiak edo hausnarketa guztiak bertebratu behar dituela. Ana Murziak azaldu zigun, Hego Amerikan, 80ko hamarkadan, feminismoan gertatu zen talka, ez? Eta hor, testu ingurua zen egiturazko doikuntza planak, privatizazioak, eta iraultza prozesuetatik eta ezkerreko alderdietatik zetozen feminista asko, instituzioetan zeuden, eta bereziki sexu eta reprodukzio agenda bati erantzuten zioten, instituzioetatik. Eta hor sortu ziren, indarrez sortu ere, feminista autonomoak, eta egin zioten impugnazio oso handi bat feminista instituzionalei, nolabait feminismoa saldu ziotelakoan, kooperazio agentziei, bere feminismoak ez zituela bere arazo ez hitz egiten, hau da lurraren defentsa, eta beste. Eta hor azkenean, azaleratzen ari zena zen emakume pobre eta klase ertainakoen arteko kontraesan bat, ez? Kontraesan bat eta neoliberalismoari aurre egiteko estrategia ezberdinak. Orduan, zerrikasia badaukagu edo, arreta jarri beharko genioke prozesuaiei, ze bertan eman ziren talkak benetan eragotzi zuten feminismoen arteko elkarrizketa bat ematea, ez? Osea, zatiketa handiak eman ziren. Orduan, uste dute ikaspen bat badela, interpelazioan atzean dauden, bizipen eta bereizkeria materialak ere aintzat hartu behar ditugula, ezin ditugula aniztasunaz mozorrotu, osea, aniztasuna gatazka da, eta aniztasuna askotan da bereizkeria, eta hortik ikasteaz gain, uste dut ere, badaukagula zer ikasia, esaterako Euskal Herriko mugimendu feministan eman diren praktika arrakastatsu edo, esan nahi dut, dena ez da haintxarra, esango dugu, ez? Eta herri askotan, lortzen ari gara grebetan, emakume migrantuen komunitateakin parez pare borrokatzea, gero ikusi beharko genuke bakoitzak ere zer rol daukan, eta hor ze botere harreman dauden. Lortzen ari gara Euskal Herriko mugimendu feminista, Euskal Herriko koordenadetan kokatzea,
mugimendu nahiko euskalduna izatea, jardunaldi feministetan ikusi genuen mainguru dekolonial hori egiteko ibilbidea egitea, hau da, zerbaitetan behar bada asmatzen ari gara, ez? Eta uste dut, hortik ikastea ere interesgarria dela. Gaur-gaurkoz posizio ezberdinak nik uste daudela intersekzionalitatea eta dekolonialitatean mugitzen ari den guzti hontan. Alde batetik, eta mainguru horretan argi ikusi zen. Osea, gero uste dut ere gure begiradak badaukala joera bat homogenizatzailea. Orduan, Durangone mainguru dekoloniala egin zen, eta oso gauza ezberdinak esan ziren. Baina ematen zuen gauza bakarra esan zela. Orduan, klaro, guk eta zuek eta bestea homogenizatzeko joera hortan ere, uste dut, erortzen garela, ez? Baina, ikusi genuen alde batetik emakume batzuk minetik eta zerretik hitz egiten ari direla, eta momentu honetan ez dutela elkarlanik nahi. Eta, espazio ez misto, propio, autodefentsa feminista, antirrazista hor kokatzen direla, eta ez dutela elkarrizketarik nahi. Askotan ikusi dugu ez Durangoko mainguruan, batzuetan eta Loreak esaten zuen, Espainiako marko eta hizkuntza linguistikoa erabiltzen dela gai hontaz hitz egiteko, eta behar bada beste toki batzuetan ematen ari diren eztabaidak importatzen direla bertako prozesu, bertako borrokak, bertako lenguaiak, bertako subjektuekin konexio bat eman gabe, ez? Eta hori ere ikusten da posizioetan. Badago ere, ez orain, aspalditik, mugimendu feministan barrutik, interpelazio hau bideratzen ari diren subjektu asko, aliantza anitzak, feminismo kritiko, intersekzional hori sortzeko bidean mugimendu feministan espazioetan antolatuta dauden emakume arrazializatu eta migratuen partetik. Eta gero, Euskal Zaleon aldean, edo, esate pixkatko katzeagatik, uste dut ere, joera ezberdinak egon direla, ez? Batzutan, gai guztiak zaku berdinean eta marko berdinaren baitan kokatu nahi ditugu, egia da zubiak daudela, egia da interesgarria dela dekolonialitatearen baitan ardatzen artean dauden loturak biztaratzea, baina behar bada batzutan parekatu edo marko berdinean sartu nahi izan dugu migrazio, arraza, euskal gatazka, euskera, eurozentrismoari kritika, ez? Eta igual bakoitzak behar ditu zirkuito eta tempus ezberdinak. Beste batzuk esango nuke zentratu nahi dutela, distantziatik hitz egiten dut, como si no estudiara ninguna, nolabait txuriok ditugun privilegioen lanketa mikroa barne mailan lehenengo pertsonan komunitatean egitea lehenesten dutela, ariketa hori, eta beste batzuentzat, igual lehentasuna ez da horren beste ariketa hori, baizik eta egiturazko zapalkuntzei aurre egingo dion estrategia orokor bat, batzutan nolabait, igual barneratzen ditu, elkarri leporatzen dizkigulako egiturazkoak diren kontraesanak eta horrek ere badauka limite bat, ez? Eta orduan, beste batzu gehiago feminismoa botere politikoa eta estatu gintzan kokatzen dute, ez? Eta baita eztabaida honetan. Uste dut, posizio guztietatik baukagula zer ikasia, eta kontraesanak esan den moduan aurrera egiteko elementuak direla, zerbait kezkatzekotan, behar bada batzutan, eztabaidak hartu den tonoa, exigentzian tonoa, edo inkluso zapalkuntzen arteko lehiak kezkatuko ninduke, ez? Euskal Herriko mugimendu feminista interpelatua izan da, esan dugun bezala, ez? Ikuspegi kolonialetik, eta beste ikuspegi batzutatik ere, eta interpelatua izan da feminismo hegemoniko gisa, ez? Eta barne kontraesanak areagotu dira, interpelazioa beharrezkoa da, atzo Galfarsorok galdetzen zuen, nola kudeatzen ari gara gure kontraesanak, hor dago galdera. Baina nik zalantza dut, analisi moduan eta estrategiak martxan jartzeko, berdin alda feminismo txuria, feminismo hegemonikoa,
feminismo liberala, feminismo mainstreama, ez? Osea, hor dena ere zaku berdinean sartzearena zemugak ditu, edo testuinguruaren arabera, ez? Osea, beti akotatu beharko genuke testuinguru bakoitzean zer da feminismo hegemonikoa eta nondik ari gara. Eta gero hor ere, gai algara mugimendu feministan, Euskal Herriko mugimendu feminista, ditula bere partikularidadeak, hautemateko zeintzuk diren bere iztasun, zein den bere osaketa, bere partikularidadeak, bere genealogia, bere historia, ez? Eta hor, iruditzen zait, azken aldian, bazterretatik zentroa interpelatzen gabiltza, emakume euskaldunok, landa eremukoak, arrazializatuak, gazteak, klase batasuna lehenesten dutenak, osea, denak ez, feminismo hegemonikoa, baino gehiegi definitu gabe zentro horretan nor geratzen den, eta inor kargutu gabe zentro horretaz. Ez, osea, beti, eta, bueno, uste dut horrek arrisku batzuk badituela. Alde batetik, ez kargutzea. Hau da, bakoitzak ere ditugun privilegioa ez kargutzea. Ze beti ere, jarduera politikoa ulertu izan dugu zapalkuntzatik askapenera joateko ibilbide hortan, ez? Osea, zerbait irabazi, askatasun dosi bat irabaztean. Baina ez kontrako noranzkoan, itzik esaten zuen, ez? Osea, ez botere galera baten noranzkoan. Orduan, bueno, beti ere bazterretik zentroa interpelatzea erosoa da, ez? Gero zapaldu metroan lasterketa horretan, ez? Zuek ere aipatu izan duzue, sartzearen arriskua eta baita ere etxai komunak baditugula biztatik galdu eta bizkat borroka komunerako oinarriak desegitea. Bueno, hori bizkatola igual arrisku batzuk. Bueno, nik uste dute alde batetik oraindik diferentziak mehatxu bezala ikusten dugu, ezta? Eta ez gure begirada edo irekitzeko aukera moduan, no? Hor bai daukagu lana, bai? Eta orduan, normalean aliantzak egiterakoan edo, no? Normalean, gero badaude, baina bai ikusten dugu, joaten garela modu defensibo batean, no? Nola inposatzen dut nirea, edo ia, no? Como salgo, hortik. Eta ez dugu ikusten, ez dakigu elkar entzuten, no? Eta uste dut hori ikusi genuen adibidez topaketetan eta ikusten dugu leku askotan. Dena den nik esango nuke feminismoa nire esaten dut osasuntzua dagoela eta pasatu zuena Durango nik uste dute postekoa da, bai? Ikusten dela, behintzat, atera zen gai hau, eta hasi gara honi buruz eztabaidatzen. Ni hasi nintzenean tesia 2012an, eta hasi nintzen aliantza politikoen inguru, batez ere nire gaia zen emakume euskaldunak eta emakume etorkinen arteko aliantzak begiratzerakoan, nik pentsatzen nuen, kontatuko didate, ez dakizen gatazkak, ez dakizer, eta okerrago izan zen. 2012an zen, bai, badaude emakume etorkinak gure herrian, edo bai, badaude talde bat Bilbon hor, bai, etortzen dira, martxoan 8 etortzen dira, baina ez dakigu ezer. Bai? Orduan, ez zegoen gatazkari, klaro, ez zegoelako topatzen. Orduan, hobe da hori, nik uste dut ezetz. Orduan, egia da, hortik ja, 2012tik ja dira 8 urte, ibilbide bat egiten hasi gara, eta oraindik nik uste etorriko dena. Baina, oso erraza da gatazkak ez egotea, edo ekiditzea. Nik bai uste dut, empatia garatzeko, esaten dugu, empatia radikal hori garatzeko, askotan entzuten dugu bestea eta interpelatuta sentitzen garenean, nahi dugu modu defensiboan erantzutea. Eta askotan ikusi dugu eta ikasi dut, eta batez ere Mujeres del Mundo Bilboko
talde bat, non emakume etorkinak eta emakume euskaldunak eta Bilboko emakumeak gaudenak, ni leku hartan batez ere ikasi dut isiltzeko. Orduan, nik bai ikusten dut, askotan egin daitekin gauzarik aktiboena isiltzea da eta entzutea benetan. Beste askotan ez, beste askotan guri tokatzen zaigu interpelatzea, eta, adibidez, Mujeres del Mundo bai izan dugu, euskaldun eta gauden emakumeok, adibidez, irudi hori zer da Euskal Herria eta batzuk ez egiten ez ebez. Nik beti esaten dut, Bilbon bizi bazara, emakume etorkin bat adibidez, egon zen, eta 10 urte, eta gogoratzen naiz Euskal Herriko mundu martzako asamblea batean, esan zidan, ostras, lehenengo aldia ikusten dudala Euskaldun zarra bat, ez egiten dut Euskaldun zar batekin. Nik imaginatzen nuen hemen guztiok zirela, hori batez ere erdaldunak eta euskera, baina, karo, zenolako irudipena du emakumeok eta, karo, hizkuntzarena adibidez, Bilbon bizi bazara, tamalez oso giro erdaldunean mugi zaitezke euskera entzun gabe, eta euskararen errealitatea eta euskararen gatazka hor dago eta hauen gatazka, baina niri ni me sopla, ez dut ikusten, ez dut aurre egiten. Eta hori, uste dut garrantzitsua dela horretarako topatzea, elkartzea, eta elkar entzutea. Askotan esan dugu, aipatu duzu Ana Murcia, eta Ana Murcia ere bai izaten zigun, zergatik daukagu hain beldur desadostasunak adosteko, ezta? Interesgarria da, ariketa hau, ez dugu askotan egiten, baina zergatik ez dugu desadostasunei hitz egin, eta behintzat adostea zeintzuk diren gure desadostasunak. Hortik ere bai, bide bat irekitzen da. Eta gero, Lore esan du, harrera hizkuntza behar dugula, nik uste dute orokorrean euskaldunok ez gara oso anfitroi onak, eta harrera ona egin behar dugu. Askotan entzun didazue, nik beti etxearen metafora erabiltzen dut, Euskal Herria hau etxe moduan ikusten badugu, klaro, ez da bakarrik gonbidatzea, Euskal Herri dekolonial hau eraikitzera, baizik eta, askotan behin eta berriroz azaltzea, zergatik gaude hemen, zer da Euskal Herria, zer repasatu den, horregatik gure genealogia propio ere bai garatu behar dugu. Eta ere bai, aprez egon behar dugu, gure etxeko altzairuak eta gauzak, igual beste modu batez jarriko dutela, baina nahi badugu Euskal Herria anitz bat sortzea, horretarako prez egon behar dugu. Pasaden urtean edo ikasturtean, gainera ustut Iruñean egon zela, Raquel Gutierrez, bera oso nik uste dute gauza interesgarria esaten du, bera esaten du gure erronka dela hurbiltasunak zaindu eta distantziak kudeatu. Asko gustatu zitzaidan, tentzio horretan mugitzen gara. Hau da, behar dugu aliantzak egiteko espazio komunak, etxe komunak, baina argi eta garbi, eta hor geratu zen Durangon jardunaldietan argi, bere espazio propioak ere bai behar dituztela eta nahi dutela. Orduan, nola kudeatu tentzio hori, nik uste dut horretan mugitu behar dugu. Hurbiltasunak zaindu eta distantzia kudeatu. Eta horrekin... Azteko dekolonialitatearen ariketa egitea praktikan nik uste eskatzen duela kolektibotasuna. Eta gaur egungo giza esperientzia autozentratu individuala gainditzeko kapaz den komunitate bat. Uste dut hor, feminismoak izan duela indargune bat urteetan, gaitasuna izan duelako afektibitate, sare, komunitate
sendoak eta gertukotasun batetik, abiatutakoak eraikitzen, eta hor pixkat norbera den subjektibitate, realitate eta gutasuna trebeziaz arilkatu izan dugula. Egia da behar bada, azkeneko urteetan, beste zirkuito batzuetatik egin dela feminismoa ere bai, referente mainstreamak, akademia, tal, sare sozialak eta orduan, hor aukera berriak ireki dira, baino behar bada komunitatea arilkatzeko gaitasuna ere galdu dugu mugimendu feministan. Nik behintzat utxune hori sentitu nuen adibidez jardunaldietan Durangon momentu batzuetan, ez ginela ezagutzen. Ez ginela ezagutzen eta genealogia horietan eten moduko bat zegoela, ez? Eta uste dut hor guk zuek asko sortu daitezkela. Ez baldin bagara ezagutzen orduan. Esan nahi duana da. Dekolonialitatearekin daukagun korapiloa askatuko bada, uste dut ez dela izango mainguru baten bueltan, baizik eta elkarbizitza, esperientzia gertukoak, dekolonialitateak behar du komunitatea eta behar du harreman presentzialak, gaur egun hain zailak direnak. Eta uste dut behar dituela epe luzerako prozesu lokalizatu komunitarioak eta elkar ezagutzan, elkar babesean oinarritutakoak. Eta hor esperientzia oso mamitsuak, oso anitzak egin daitezke, eta ez dut esan nahi dena komunitatean konpondu behar denik edo konponduko dugunik, baina uste dut parte hori oraindik ibilbide handia daukala, esaterako Bilbo batean espazio euskaldunak sortzeko eta emakume migrantekin batera hizkuntza esperientziak izateko edo erroldatze eta etxe bizitza arazoi aurre egiteko, hortik. Horrek zer eskatzen du edo zer eskatu digu orain arte boterearen inguruko autokritika eta lanketa kontziente bat, ez? Bai, azkenean talka edo, tentsio batzuk kontrasanak agertzen direnean, elkarrizketa bat bideratu nahi baldin badugu, uste dut parte bakoitzak ere egin behar duela prozesu bat, digestio prozesu bat, politikoa, emozionala, nonbaiten topatu alizateko da, interpelazio feminista gizonei edo espazio mistoi egiten dien bezala, ez? Eta hor, alde privilegiatuan gauden hori tokatzen zaigu ardura hartzea. Elkarrizketa hori nola emango den, nola utziko dugu lekua, nola entzungo dugu, horretarako tresnak diseinatzea. Bestela, zapalduaren, edo privilegio egoeran ez dagoen bizkar ustea hori diseinatzea, pedagogia egitea, eta, bakigu gehiagizkoa dela. Eta horre hainbat, zer suposatzen du praktikan, igual zertzela batzuk edo ikaspen batzuk. Alde batetik, konfidantzak eraikitzea. Eta hor, Mujeres del Mundorekin bilguneak egin genuen prozesu bat, experimentazio prozesu bat, eta adibidez partekatu genuen gure bizilerroa. Eta hor, hitz egin genuen zer esan nahi du migrantea izatea Euskal Herrian. Etortzea eta konturatzea, arrazializatu naiz, migrantea naiz herriantan, edo zer suposatzen du estatuaren errepresioa pairatzea hemen, zer izan da kartzela, zer izan dira torturak. Hor, lortu genuela topatzea, eta eskatu zuen konfiantza eraikitzeko prozesu bat. Beste ikaspen batzuk esan dira, uste dut guk gaudela frontera batean, badaukagula gu hegemoniko bat, gure baitan, herritar txuri, espainiar, frantziar, europear izateagatik, eta badaukagu gu basa edo beste gu bat, ez? Eta konplexutasun horretatik, atera beharko genituzke tresnak elkarrizketa horiek abiatzeko, ez? Eta esan da ez dut errepikatuko, baina, beti biktima posizioan identifikatu beharrean, gu hegemoniko horrek esaten diguna ere entzutea. Markoa mugitzea, ez? Juderkis Espinosak inpugnatzen ditu feminismoak modernitatearekin daukaten konpromisoagatik eta
hor uste dut guk ere feminismoaren historia egiten dugunean baliatzen ditugun erreferenteak, olatuak, ez? Osea, feminismoa ilustrazioarekin batera sortzen den mugimendua esaten jarraitzen baldin badugu, ez dugula gure markoa mugitzen, ez? Eta gure iraganari zor diogula bai emakume euskaldunen genealogia hori berreraikitzea, baina baita ere txuria eta eurozentrikoa ez den historia bat kontatzea. Loreak esan duen moduan, desmontatu behar dugu marko linguistiko espainiarra dela neutrala, unibertsala eta elkar ulertzeko erosoena den hori, ez? Ze hori ere badago, espazio askotan. Eta gero orokorrean ikaspen hauek guztiak martxan jartzeko, hitzik esan duen moduan, normaltzat hartzen dugun funtzionamendutik eta erosotasun horretatik atera, ez? Uste dut beste zeregin handi bate daukagula dela gure iraganarekin solasaldi zintzo bat izatea, ez? Hor Lolitaren hitz batzuk ekarri ditut, Lolita Txabez. Odoletan daramazue inbasioa bultzatzen duen eredu intergenerazioal bat daramazue barruan. Horixe gertatzen da, ezin ikusia zaizuela. Zeuen osagaia delako, ez duzuelako, zeuen izaera deskolonizatu hemen. Hemen ere kolonizazioa gertatu baitzen. Zuen barrura begira hasiko bazinate eta ikusi nola torturatu zituzten hemen zuen arbasoak, hemengo amatxi jakintxoak, Zugarramurdin erre zituzten emakumeak analisi kritikoa egiteko gai izango zinateke. Orduan, atzo ere hitz egin zen, ez parekatzeaz, baizik eta zubioiek bilatzeaz, ez? Eta behar bada nola momentu batean modernitatea eratzeko beste kontinente batzuetan egin ziren sarraskiak eta kolonizazio prozesuak behar bada Europaren baitan izan zuten entsegu prebio bat. Baina zein modutan, zertan, gu pixkat hasi gara, ez, bilgunean hor ere bilatzen nexo horiek, eta alde batetik dago, euskal esploratzaile, ausartea horietaz kontatu digutena desmontatzea eta jakitea benetan zeintzuk izan ziren, Elkano, eta beste, ez, eta zelako enpresa kolonial esklabista sortu zituzten, eta nola horrek sortu zituen kapital metaketen ondorio ere baden, euskal ondorioak ditugun, ez, euskal lurraldeetan. Beste nexo bat, ez, evangelizazioa edo barbarismoaren aurkako evangelizazio hortan nik uste bilatu dezakegula, eta inkisizioak hemen egin zuena, han ere egin izan zuen, eta de hecho ikusi ditugu badaudela inkisizioko arpilatzeetan, ez, edo euskal herejei atzemandako ondasunekin egindako dirutzetan apaiz batzuk gerora han inbertitu zituzten kapital horiek enpresa esklabistetan eta, lapurretan eta hemen konektatuta dagoela ere izena bizenekin. Eta gero lurren privatizazioa ere bai, ez? Lurrak privatizatzeko prozesuak izan ziren desjabetze violentoak, eta adibidez, Nafarroan egonda, niri asko harritu dian historia da, asko guztut ezagutuko duzuela Baleztenarrak, direla familia bat Leitzakoa, Nafarroan oso rol garrantzitsua izan zutela altxamendu frankistan, eta beti manifestazio bat dagoenean ateratzen dutena, garai batean, Espainiako bandera, eta Baleztenarrak 19. mendean egondako gerren ondorio, Nafarroa oso zorpetuta zegoen eta lur komunalak salmentan jarri ziren eta kazikeen esku geratu ziren. Eta Baleztenarrak herribera erdia
erosi zuten, eta erosi zuten Kubako kafe zeran, ustiei kafe soroetan, esklaboak baliatuz pilatutako dirutzekin, ez? Orduan, bueno, harremanetan daudela, konektatuta daudela, ez? Desjabetze historia biek. Baina, bueno, guretzat beti utxune bada edo zailtasun bada nola deitu. Osea, ze izen erabili, ze kategoria. Hitz egiten dugunean Europaren baitako desjabetze prozesuez, barne kolonizazio prozesuez hitz egin behar dugu, desjabetze prozesuez, kolonizazio kulturalaren zera, ez, adjetiboa beharko luke edo, bueno, nola deitu, ez? Artikulazioak eta emantzipazio mugimenduak eta mugimendu bakoitzaren alde batetik beharra eta eskubidea demagun ez mistua izateko, eta hori uste dute errespetatu beharreko zeba dela, ez mistua izateaina, edo momentu diferentetan eta leku diferentetan, edo izan daitezke bat edo beste, esan edut norberak edo talde bakoitzak edo sujetu bakoitzak alde batetik intersekzionalitateak esaten duen bezala identitateak nasiak ditugu, ez gara gauza bat eta beti eta horrela baizik eta botere sare harreman batean gara eta ez gara. Praktikatzen dugun horren arabera gara eta orduan gauza asko gara. Orduan, baina demagun, militantzia gune batean zaudenean, eta ideia hori, intersekzionalitateen ideia hori zuzeu, naiz eta borroka partikularra, erabiltzen dut zentzu honetan ez partikularra delako, unibertsaltasunaren azpian dagoen zerbait, baizik eta esango dugu, eremu jakin bat hartzen duelako, baina gauza bada momentu batean hori egitea barne indartze prozesu bat abiatzeko, alegia subjektuaren sortze bat, azkenean subjektuen eraikitze konstante batean gaude, eta beste badak gero subjektu hori indartzen danean edo kolektibo hori indartzen danean edo nola pasatzen den beste mugimendiko harremanetara ala beharrez. Zer gaur egun uste dut ezinezko dela prisma bakarrarekin analizatzea eta askapen prozesu bat, edo emantzipatzaile prozesu bat abian jartzen. Uste dut hori teoria bakar eta handien garaia aspaldi joan zela, zer esanik ez, oraingo pandemia honekin. Igual esaten nahi garen guzti hau, zentzuri badun, bueno, ala beharrez besteen gana jo beharra duzu eta horre praktika batzuk abiatu. Lehen aipatu ditut, Australiako hizkuntza eta justizia soziala eta dekolonitatearen inguruan jarduten duten militante eta aditu batzuk, eta erabiltzen duten termino bat askotan da elkartasuna deskolonizatu. Alegia, elkartasuna praktikatu behar da, edo nolabait beste mugimenduak ere sostengatu, defendatu, begirunez, begiratu, elkartasuna praktikatu, eta hortik aurrean nahi duzun guztia, besteetan sartu, nastu, praktika errealak elkarrekin egin, praktika mistoak egin, hori intersekzionalitateak asko esaten du, ezta? Alde batetik, mugimendu diferenteen arteko praktika, ekitaldi bat, mugimendu bat, kontzertu bat, ez dakiz zer, elkarrekin antolatze horrek egiten dula bidea, eta baita ere, nolabait, menperakuntza edo privilegio mistoekin eraikiak garen figura horien nolabait interesgarritasuna, ez? Lehen esan du Amaiak, gu gara hegemonia eta bestea, aldi berean, gu gara zuriak, europarrak, eta munduaren, Europatik munduaren kolonizazioaren errudun ez dakit, onuradun segurua da baiez, gaur egun ere bai orandik, eta gehiago, orain dagoen neoliberalismo honetan, eta aldi berean kolonialismo horren biktima ere bagara,
barrutik, ez orduan gure figura da pixka bat hor gaude, ez da, ze horretan, baina oso figura interesgarria da. Baina aldi berean, eta, bueno, migrazioarekin edo lotuta ere, datorren jende hori oso leku interesgarria da, eta ez dago hain urruti gugandik, esan edute, bai bestea izate horretan, bestea hemen ona datozenean, ez da, neurri handi batean, ez beti, baina ona datozenean bereziki beste bihurtzen direlako, baina aldi berean hegemoniaren praktika bat ere badakarretelako hemen hegemonia bezala funtzionatzen duelako. Orduan, elkartasunaren deskolonizazioa esate dute. Elkartasuna bai, baina deskolonizatu. Uste dut hau interesgarria dela, eskatzen duelako norberaren privilegioen irakurketa oso garbi bat, eta lekutua dauden tokian nola diren, eta esaten dute, zer da elkartasun, deskolonizatzea elkartasuna, balde batetik botere harremanak erreproduzitzen ari ote garen edo ez, oso atento egotea, eta hori nola aldatu liteken, baina beste alde bat ere jartzen dute. Botere harreman horietan nolabait, aitatasunez ez jokatzea, eta baita ere, geure hegemoniko izatearen erruduntasunak ez dezala benetako elkarrizketa bat oztopatu. Uste dut, hau askotan gertatzen zaigula, ez? Gure erruduntasunetik ez garela gai elkarrizketa zintzo bat planteatzeko. Bi muturre, bai? Eta bukatzeko, eta honekin bukatuko dut, dekolonitatea bereziki eta intersekzionalitatea neurri batean baita ere, bada ilustrazioaren eta moderniaren azken finean impugnazio bat, ezta? Esatea, orain arte ona ekarri gaituen, baina ona, alegia COVID egoera honetan eta ekarri gaituen marko ideologiko eta pentsamendu eta praktika eta mundua gorputzak, lurraldeak, jendea guztia, ustiagarri, konsumogarri eta merkantilizagarri den pentsamendu guzti horrekona ekarri gaitu eta hemen gaude, eta uste dut, da beste inoiz ere esan dut, horren alternatiba, neurri handi batean, gu garela. Osa, gu esaten dudanean da, nolabait, anistasunaren, ez da asko gustatzen hitz hori, baina, anistasunaren defentsa egiten dugunak, baina anistasuna da plano guztietan, ez da? Eta anistasuna, esan duzu, anistasuna izan litekela oso baize polita anistasuna, baina botere harremana mantenduko ditugu, ez? Marina Garcesek esaten du, diferentziek batuko gaituzte eta desberdinkeriek bananduko, ez? Uste dute, alegia totalitarismo neoliberal, kultural, linguistiko, lanbide, gure burua sujetua hautemateko modu erabat homogenizatu hoien aurrean alternatiba gu garela. Gu esan nahi dut gure bestetasun horretatik. Bai hizkuntzarenean, bai generoarenean, bai feminismotik, bai anistasunaren ideia hori, bai baita ere, anistasun ekologikoaren zea guzti horrekin eta uste dut momentu kruzial batean gaudela. Edo ez, igual horrela segiko bizitza osoan da, esan ez pasa, okerrera joan ginean, baina oso ondo asomitu genuen, ez? Baina uste dute zerbait pentsatu behar dugula gure bestetasunaren indarraz eta besteen bestetasunaren indarraz, eta borroka antihegemonikoak eta radikalak errora joze egin beharko ditugula.